sortzaile edo koreografo edo dantzari bezala, ez? Normalean egia da egiten dituzun sorkuntzetan bideratzen dituzula zure egitasmo, ideia, motivazioetan eta hau horrelako enkargu bat izan dela. Baina, eta era berean, lehengo gunean taldean eta pixkat aipatzen genuen moduan, gauza pixkat deseroso hauetaz hitz egiteko ere, bultzadatxo hori behar izaten dugu, eta, era berean, ondo dago, ez, murgiltzeko eta horrelako gai bati buruz hitz egin edo sortu edo koreografiatzeko aukera ere izatea ere polita da. Gauza batzutarako behar dugu horrelako bultzada bat, edo laguntza bat, eta hau izan da kasua, ez. Eta azkenean guk, eta nik azken urteotan egiten den lan asko, sorkuntzetan, gizarteari hausnarketa bat egin arazteko, ez, gai ezberdinak direla, emakumeak direla, emigrazioa direla, gure historia ere ikasteko, eta nik uste dut oso baliagarria dela. Ez delako hitzez bakarrik adierazten gauzak, ez dira hitzak, eta askotan, pixkat, ohituta gaude erretorika horiek eta hitzen bidez jasotzea informazio hori, eta pixkat, halako muga bat edo jartzen dugu, pantaila bat jartzen dugu horre filtro bat, eta aldiz arteak egiten diguna da, sentsazioekin jolasteko aukera dakagula, ez? Eta dantza bereziki, badauka horrelako ambiguidade bat dirudina edo zerbait abstraktoagoa dela dirudi, baina era berean daukagu aukera sartzeko oso barnean, ez? Musikarekin lagunduz eta sentsazioak eta ambiente horiek sortzen iristen zehalako beste toki batetara, askotan ikusleak berak ondo datorkion toki horretara iristen zea, baina ere bultzatzen diozu, ez? Pixka bat ateratzea bere ideiatatik eta batez ere da sentitu, ez? Desberdina da hitz egitea hitzez gertakizun batetaz edo ikustea, ez? Edo sentitzea, edo sentitzen duzun empatia berehala zuzeneko arteetan ikusten ari zean dantzari edo artistarekin, erlazio hori berehala ematen da, bistan ikusi sentitzen dezulako, eta ekarpena ikustetan handia dela hor jasotzen duena ikusleak, ez? Hitzez eta espresatzeko ez nahi dut ere jaioa, baina daukat dan ere espresio bidea, horregatik bukatu dut hemen dantzaren inguruan lanean, da nire ideiak eta sentsazioak eta transmititzeko nire kanala hori da, dantzarekin. Eta gauza asko zailak direnean hitzez esatea, dantzarekin ulertzen dira, azkenean denok ditugu barneratuta gorputzak, gorputz horien mugimendu batzuk, gorputz horien jarrera batzuk, eta hitzik gabe ulertzen dugu zer ari zaion gertatzen gorputz horri, ez? Eta horrek ematen du, beste modu batera iristeko gaitasuna dantzarekin, eta dolu bat, galtze bat, horrelako gauza gogorretaz, estetikoki bada ere hitz egiteko aukera eta sentsazio horiek transmititzeko, bizitzeko. Ez dakizu, zergatik gertatzen diren gauza asko, horrelako sorkuntzetan gertatzen dira, piezak doazelako bere pisuangatik erortzen, eta zubi ideia batzuk eta egiten duzun dokumentazio, bilaketa edo jaten duzun informazio guzti horretatik dijoakizu gauza batzuk gelditzen zure horretan, eta bereiek ematen dizuten informazio guzti horretatik, azkenean zure ideia edo zure ikuspegitik egiten duzu, eta doaz erortzen gauzak, ezakit, barrutik ateratzen diren gauza da pixkat magia dirudien zerbait, barrutik doa sortzen, dijoaz konexioak baten aurkitzen dituzu konexioan, edezu zerbaitekin, konektatzen duzu musikarekin zenun ideiarekin, eta hor dena doa hor elkar gurutzatzen, eta azkenean sortzen da azkeneko ideia, ez? Azkenean ez, Jesus edo Tutirekin izan dugun erlazioa batik, azkenean informazio guzti hori eta bere izateko era eta bere filosofiak eta bere espiritualidade hori transmititu digu, eta nahi gabe jasotzen zoaz eta sentsazioa zoazenean egiten zure egoera ere hor zaude,
momentu horretan, eta azkenean pintza hori sortzen duzu hor, eta gero bueltatzen diozu berari, berak ulertzen ditu gauzak, berak azkenean elkarri hitz egin ditugun gaiak ikusten ditu piezan, eta hori oso aberesgarria da. Guk ere berari ematea, kasu honetan berari ematea aukera ere sorkuntza pixka zuzenean egoteko eta parte hartzeko, eta nik uste beraientzat oso aportazio polita dela.